Lanbide heziketako ohiko saioa dirudi, baina David Jiménez Legutioarra mekanikan tituluduna da eta Holandako enpresek egindako lan eskaintzara aurkeztu da. Haiek eskatutako proba praktiko egiten ari da. Adrian Araujo Ibartarra bezalaxe. Biek uste dute aukera hau ezin dela galdu. Atzerrira joanez asko ikasten dela ere, da egia esan da hemen ere ez ditu dako aukera handirik da. Azkenean hemen ez dau asko egiteko. 14 hautagaietatik bakarra da emakumea. Eta Euskal Herrira etorri dira hemengo lanbide hezkuntza oso baloratuta dagoelako. Internacionalmente y nacional una muy buena fama y tenéis aquí personas muy bien preparados. Rotterdam inguruko enpresa elkartea da kontratatzailea. Gutxienez 6 hilabeteko kontratu eskaintzen dute, 1.400 euro baino gehiago soldata gordina eta horrez gain bizilekua eta garraio gastuak. Holandak teknikari beharra duela aipatu digu enpresen ordezkariak. It's a kind of level we have very few in Holland, so we have good experience until now. Ez datuz lehenengo Holandako enpresa hauek langile tituludunen bila. Bergarako Miguel Altuna lanbide hezkuntzako zentroan egin dituzte probak, iaz 4 gazte joan ziren Holandara eta aurten gehiagoren bila datoz. Aurtengo asmoa da 6 bat langile edo gazte eruatia. Naiz eta ikusten da bizenez atzota gaur maila nahiko ona dagoela eta segurenenik 8 bat edo eruango itxuela esan duzue. Bergarako ingurukoa bakarra dago, bailara horretan mekanika alorreko goi mailako teknikari gehienak lana bertan aurkitzen baitute.